Kaixo, bideo honetan igeriketa estilorik ikusgarrienetariko bat aztertuko dugu, tximelete estiloa. Estiloa indartsua eta erritmikoa da. Eta naiz eta hasieran zaila iruditu, teknika egokia erabilita edonorek ikasi edo hobetu dezake. Jarraian pausoz pauso azalduko dizuet estilo honen oinarrizko aspektuak. Hala nola, gorputzaren posizioa, besoen mugimendua eta ostikada. Non, ondo azaltzeko, Michael Phelpsen tximeleta estiloaren analisi biomekanikoaren bideoa erabiliko dut. Beraz, hasi gaitezen. Hasteko, besoei erreparatuko diogu. Bideoan zehar, ikus dezakegu ur azpian besoek esen moduko bide bat marrazten dutela. Non hasiera batean aurrera, gero kanpora, gero barrura eta azkenik atzera egiten duten. Hau, tiratze fasean gertatzen da, propultsiorik handiena dagoen momentuan. Ondoren, besoak uretatik ateratzen dira, ukondoak nolabait tolestuta, eta airean gero berreskuratzen dira. Azpimarratzekoa da, edo garrantzitsua da, besoen errekuperazioa neurrikoa izan behar dela. Gorputza ez nekatzeko edo lehertzeko denbora baino arinago. Gorputzaren posizioari dagokionez, bideoan ikusi genezakeen bezala, tximeleta estiloan gorputza guztiz luzatuta eta horizontalean egon behar da. Burua bizkarrezurrarekin bat eginda, eta besoak aurrerantza. Mugimendu ondulatorioa funtsezkoa da. Ikus dezaken bezala bideoan bularra pixka bat ondoratzen da, eta aldakak momentu berean aldakak altxatzen dira, eta ondoren ostikada berantz mantentzen da. Garrantzitsua da mugimendua ez exageratzea, Michael Phelpsek egiten duen bezala, gakoa azken finean erritmoa eta energia eraginkortasuna baitira. Azkenik bideoan ikus dezakegu, tximeleta estiloan bi hankek ostikada aldi berean ematen dutela. Ez da lehenik hanka batek ostikada ematea eta besteak bez. Baizik eta ostikada aldi berean ematen dute hanke biek. Belaunak, horretaz aparte, apur bat tolestuta mantentzen dira. Eta oinak atzera eta behera begira daude. Garrantzitsua da, ostikada gorputzaren mugimenduarekin koordinatuta joan behar dela. Uraren kontrako erresistentzia hidrodinamikoa ahalik eta txikiena izateko. Eta honekin batera baita propultsio handiena sortzeko. Azpimarratzekoa da baita ziklo bakoitzeko bi ostikada ematen duela bideoan. Bata tiratze fasearekin batera eta bestea berreskurapen fasearekin batera. Eraz gogoratu, belaunetatik ez dela ematen ostikada, aldaketatik baizik, ez dela indarra galtzen da. Laburbilduz, bideo guztian ikusi dugun bezala, tximeleta estiloa indarra eta erritmoa uztartzen duen teknika da. Beraz, garrantzitsua da gorputzaren posizio egokia, besoen tiratze eraginkorra eta ostikaren koordinazioa mantentzea. Beraz, gogoan izan, hasieran zaila izan daitekela, baina praktikarekin emaitzak etorriko direla. Hau izan da guztia, eta eskerrik asko bideo hau ikusteagatik. Gogoratu, praktika da arrakastaren giltza. Ondo izan.